Kaixo, egunon. Begira, ikusten duzuenez, arbel berria daukat. Eta baita kolore desberdinak ere erosi ditut. Bale? Orduan, gaur zer da ikasiko duguna? Zatikiak eta zatikiko gaiak. Zer da zatiki bat? Zatiki bat da unitate bat daukagunean, begira, hau da unitate bat, eta unitate hau zati berdinetan, zati berdinak izan behar dira, banatzen badugu, zati bakoitza adierazten duen gaia da. Hau da, pizkarroio bada. Bueno, oso erreza da. Begira, zuek imaginatu, hau dela, txokolate tableta bat, bale? Txokolatea, osoa. Txokolatea. Txokolate hau tableta oso bat da, baina ontzetan banatuta dago, bale? Orduan, zenbat ontza dituz txokolate honek? Bat, bi, txokolate tableta honek. Bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bale? 9, baina guk tableta osoa ez dugu jango. Ta orduan, esan dugu, bueno, gaur 3 ontza jango ditut. Baina 3 ontza unitate honen ze zati da. Bale, zatikiak egiteko egin behar dena da, beti jakitea unitate honek zenbat zati dituen, bat, bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 zati ditu, baina nik 9 zati horietatik zenbat jango ditut? Ba, gaur jango ditut 3. Bat, bi eta 3 zati. Orduan, 9 zatitik nik zenbat jango ditut gaur? 3. 3 jango ditut. Horrek, zer esan nahi du? Bekoa dela izendatzailea deitzen diogu, izendatzailea, eta goikoari zenbakitzailea deituko diogu. Zenbakitzailea. Bai? Orduan, horre dira zatikiak. Oso importantea da. Behan, beti jarri behar da, zenbat zati dauden. Eta goian, beti zenbat zati hartu ditugun. Bai? Beste adibide oso normala eta askotan egiten duzuena etxean eta oso erreza dena da, pizzarekin adibidea. Begira, guk pizza bat erosi dugu, bale? Eta, gozaituta gaude. Baina esan dugu, bueno, pizza hau zatituko dugu. Zenbat zatitan? 4 zatitan? A ber? 4 zatitan ez. 8 zatitan zatituko dugu. Bat, bi, 3, guztira daude 8. Baina, etxean, gaudenean, batzuk goze handia izaten dute, eta beste batzuk, bueno, ezain beste. Orduan pentsatu dugu, bale, zenbat pizza jango du bakoitzeak? Bale, pentsatu etxean 3 pertsona daudela. Etxean daude Arantxa, Peio, eta Unai. Arantxa gaur gozetuta dago. Orduan, Arantxak jango ditu 3 zati. Arantxa.
hiru zati. Bat, bi, eta hiru. Bai? Orduan, Arantzak zenbat jan ditu? Ze zatia jandu pizzarena? Pizza zenbat zati zituen? 8. Bale, pizza 8 zati baditu, gogoratu beti, bean izendatzailea. 8tik bere jan ditu 3 zati. Bale? Peiok gaur esan du, ni gaur gutxiago jango du, ni 2 zatirekin nahiko dut. Bueno, Peiok jango ditu 2 zati. Orduan, Peio ze jandu? 8 zatitik, 8 zatitik janditu 2. Bai? Eta orduan zenbat zati gehatzen zaizkio Unairi? Begiratuko dugu. 1, 2, eta 3. Orduan, Unaik zenbat jarritu, beti behan zenbat zati dauden, 8, eta goian zenbat jandituen? 3. Orduan, pizza bat banatu dugu, zati berdinetan, baina bakoitzak ez ditu jan kopuru berdina. Orduan, Arantzak 8 zatitik 3 janditu, Peio 8 zatitik 2, eta Unai 8 zatitik 3. Eta hauek dira zatikiak eta zatikiko gaiak. Espero dut ulertu izana, bai? Venga, agur! Jarraituko dugu zatikiekin. Orduan, hemen daukagu unitate bat eta zatituta.